Gaurko prentsaurrekoa krisiaren egoeran azalduko ditugun neurriak edo behintzat estatuko gobernuari eskatu dizkiogun dokumentuen ingurua da. Ze bi aste baino gehiago dira Iran bonbeardeatu zuenetik, Estatu Batuek eta Israelek iraini egindako erasoa, eta gaur egun zehaztu ezin dugun gatazka beliko batean sartu gara, eta lurraldearen gainean gertatzen ari den sarraskia eta heriotzeekin batera, haren ondorioak jada nabaritzen hasiak gara. Euskadin erregaien prezioak gora egin du eta argiaren prezioak goia jotzen ari dira. Horrek zailtasunak ekartzen dizkie familiei, bereziki ahulenei, pentsio doituak dituzten adinekoei, bakarrik dauden amai, menpekotasuna duten pertsonei eta batez ere autonomoi eta negozio txikien arduradunei. Izan ere, beren gastuak biderkatzen ari dira diru sarrerak mantentzen edo murrizten diren bitartean. Era berean, eragin zuzena du gure industrian, euskal ekonomiaren motorrean. Horregatik, Eusko Alderdi Jeltzaleak proposamen zehatzak biltzen dituen lehen dokumentu bat bidali dio Espainiako gobernuari, familia eta autonomoentzako gastu igoera arintzea eta industria zein lanpostuei eustea bideratua dagoena. Neurriek zuzeneko laguntzak, zerga hobariak eta lege aldaketak biltzen dituzte. Ekoizpen sektore zehatzei zuzenduta daude, hala nola garraioari, lehen sektoreari eta industria sektoreari, milaka enplegu eragiten dieten sektorei alegia. Dokumento batean emango dizkizuegu edo bidaliko dizkizuegu ondoren, baina ulertu eta argi gera dadin nahi dugu herritarren poltsikora iristeko pentsatuta dauden neurriak direla. Ekoizpen katean eragina duten neurriak proposatu ditugu, produktuak merkatura iristen direnean prezioa ez handitzeko. Erosketa saskia betetzea buruko mina izan ez dadin familientzako. Eta Euskadin ditugun 176.000 autonomoek, sostengatzen dituzten milaka negozio txikiek eta bakoitzaren atzean dauden familiak beren jarduerari eutsi eta aurrera egin dezaten bideratutako neurriak dira. Espainiako gobernuari eskatzen diegu aintzat har eta entzun ditzala gure eskaerak, bai eta lehendakariak helarazi dizkionak ere, zentzuzkoak direla usten baitugu, baina batez ere beharrezko neurriak direla pentsatzen dugu. Eta esan bezala, ez dezala gobernuak, ez dezala erabili guzti hau kalkulo politikoa egiteko, horretatik aldentzeko unea baita, denok elkarrekin hitz egiteko eta adosteko ordua da. Asko dira proposatutako neurriak eta horietako batzuk baino hauek dira, gizarte eskutu energetikoa beharreskuratzea pertsona hulenentzat, hori gehitu behar zaizkia industriari laguntzeko PNL batean batu ditugunak, sartu genituenak, dokumentu berrian zabaldu ditugunak. Izan ere, batzuentzat, tubos reunidos, kasua esaterako, mugazergen maileguari aurrera egiteko zenbait neurri hartu beharko dira. Berriro diot, landu ditugun neurriak dira, familia eta sektore ekonomiko guztiei laguntzeko pentsatuak, autonomoetatik industriara eta berriro diogu lehenbailen hartu behar diran neurriak direla pentsatzen dugu.